itsaso barean egokitu zitzaien bestidarrei, New Yorkeko iritsi zirenean. Itsas argirik gabea. Ekainak 11. New Yorkeko sarrera ikaragarria izan zen. Egun eguzkitsua tamaina guztietako baporea eta baporetzuen artean sartu gara. Haien artean, batzuek bidaiariak zaramatzaten Hudson ibaian gora. Beste batzuk tresnak zaramatzaten gabarrari ziren gerrako barkuak eta abar. Hotelera joan gara. McAlpin hotela munduko bigarren hotelik handiena da. 26 solairu ditu eta $13 milioi kostatu zen. Hotelean egunero ematen digute gazteleanaz idatzetako La Prensa izeneko egunkaria. Jastorratzan daude ari zuri eta beltzarekin botoiak eta telefonoa. Baina ez zegoen pizontzirik, bainugelako komunak erabiltzen dugu. McAlpin hotela ez da gaur egun existitzen. Sasoi batean New Yorkeko hotelik luxukoena zen, baina 80 hamarkadan gainbehera izan zuen. Udaletzeak alokatzen zituen gelako bertan homelessak sartzeko. Apartamentuak dira orain. New Yorkeken zeudela bastidak dio munduko eraikinen garainako igo zirela. Woolworth etzeko 58. solairura. Orduan ez zegoen jasoa, ez da inparisten entzutetsua ere. Dena den, hasia zegoen, New Yorken etxe horratzen zukarra. Woolworth dotorea horren adibidea da. 1911 eraikia. New Yorkeko hasierako zerurazkarria da.